OPE 1984an sortu zen aholkularitza enpresa bada. Bazkide sortzaileek 2020an hartu zuten erretiroa, baina ordurako hurrengo belaunaldiak jarraipena emango geniola oso argi zegoen. Egun 15 pertsona inguru gara lantaldean eta Donostian, Iruñan eta Bilbon bulegoak ditugu. Labur esanda, inguruko enpresei beren erronkak lortzen eta lehiakorragoak, gizatiarragoak eta iraunkorragoak izateko aldatzen laguntzen diegu. Ni 2003an sartu nintzen OPEn aholkulari gisa eta 2010an zuzendari izateko proposamena luzatu zidaten fundatzaileek, errelebo prozesua denborarekin kudeatu ahal izateko. Ordurako bazkide sortzailez gain beste 4 langile ere bazkide baziren. 2011an bazkide fundatzaileetako batek enpresatik irtetea erabaki zuen eta momentu hori aprobetxatuz beste pertsona bat eta ni bazkide gisa sartu ginen. Nire kasuan, zuzendari izan da, ez nuen gehiago pentsatu behar izan. Aholkularitzan, enpresan dimultanea zen lanaletetan ere, garapen profesionalak aurrera ginala, bazkide izateko aukera nahiko ohikoa da. Gure jardueran, langile ez den bazkidearen figurak ez du zentzu handirik. Ez dugu instalakuntza edo ekipamenduetan inbertsio handirik egiteko beharrik, gure inbertsio handiena pertsona langileetan da, eta beraz, langileak bazkide izateak zentzu guztia du guretzat. OPeko langileak bazkide izateko aukerak abantaila asko dituela iruditzen zaigu. Nagusiena, OPE proiektu partekatu gisa indartzen duela ziurrenik. Benetan da partekatua, ez hitzez bakarrik, ez kudeaketan edo emaitzetan bakarrik, jabegoan da partekatua. Enpresa proiektuaren iraunkortasunean pentsatuta, bazkide sortzaileek kudeaketa eta jabetza eskualdatzeko eta enpresak haiez haratago jarraitzeko egin ziguten ariketa bera orain guri egitea dagokigu. Gure erronka OPE egoera lehiakor honean uztea da hurrengo aholkulari belaunaldirako. Langilea bazkide izateko erabakia oso erabaki pertsonala da eta borondatezkoa behar du beti. Ez dakit orokorrean gomendatuko nukeen bakoitzak hausnartu behar du erabakiren abantailak desabantailen gainetik dauden ala ez. OPEn hasieratik bizi izan dugu langileak bazkide izatea naturaltasunez eta horrek gauzak errazten dituela esango nuke. Inguruan gainera lan sozietate eta kooperatiba pila bat ditugu eta horrek ere egoera normaltzen laguntzen duela esango nuke. Hainbeste jendek egin badu eta egiten badu, haintxarrare ez da izango. Lehen esan bezala, enpresa proiektu partekatu indartzeko dela batez ere baliagarria esango nuke. Bazkide eta langileen interesak lerrokatzeko bideo berik egia esan ez zait bururatzen. Alde horretatik, egungo enpresa bazkideei langileak bazkide izateko aukeraren inguruan hausnartzea gomendatuko nieke.